ongi etorriak, neria ez da hain importantia, eta orduan hasingo naiz, ordua baino lehen hasingo naiz hitz egiten. Beti esaten dugun bezala, amatatu telefonuak, naiz atek gero seguru baten batek joko du, baina mesedez, amatatu telefonuak. Bueno, gaurko ekitaldi honekin bukatzen dugu bigarren hiruile honetako programazioa eta berriro konbokatzen zaituztet, ba maiatzaren 22ra Arriagan egingo dugun irakurketa etengabera eta haren aurretik antolatuko ditugun beste jardunaldi batzuetara, seguraski beste hiru izango dira. Oraindik ez dakigu zeintzuk izango diren, baina hiru seguru poeta bia baino lehen eta aste horretan. Bueno, gaurko gonbidatuak nire eskuinera Aurelio Arkotxa eta nire eskerrera Itxaro Borda. Ze lotura daukate arestikin gure gaurko gonbidatuak, ba Aurelio Arkotxaren kasuan nik dakidala gaur arte bi tesi doktoral daude aresteri buruz eta bera da tesi baten egilea. Beraz, motibo nahikoa eta sobera. Horrez gain, euskaltzaina, idazlea, gauza asko, baina beno, hori behintzat motibo handia. Eta Itxaro Bordaren kasuan, ba, naiz eta azken aldian, nabarmendu dan novelagile bezala, eta behar bada oihartzun handiena hortik lortu duen Euskadi sariarekin eta bar, ba guzte hasieran Itxaro Bordaren hasieran poesia zegoela. Eta ez bakarrik hasieran, estrenago seguru, baina 7-8 liburu baditu poesiakoak. Beraz, Itxaro Bordaren kasuan daukaguna da egilea, poeta bat. Poeta bat, gaurkua, beste belaunaldi batekoa, emakumea, eta interes berezia gendun jakiteko berak nola ikusten duen harri eta herri eta aresti. Beraz, lehenengo atxo bezala eta aurrekoan bezala, ja esan diet, ja lau hitzaldi daramagula eta kontu zibiltzeko, zen maila zondia dagoela. Lehenengo Aurelio Arkotxa aurrekoetan bezala, gutxi gora bera ordu erdi, eta jarraian Itxaro Borda. Eta gero amaieran, ba, gure txanda izan da. Bai, beraz, arratsaldean dut dagoen, mil esker, beraz, antolatzailei, eta mil esker publikoari, niretako obra handi bat da Bilbon izatea, zeren eta loturak baititut nire baitan, nire familian Bizkaiarekin, beti erraten dut amazara, beraz, ez da kasualitate bat, ere lotua baldin banaiz arestiri, ez da bakarri tesi kontu gauza intelektual bat, bada ere lotura afektibo bat, ba, herri unekin, ernai da, beraz, kasu enten, Bizkaiarekin. Eta, eta izan da, ere bikorekin. Beraz, bai, egia da, tesia egin nuen, duela, badu, zenbait urte, eta mandan beheraren inguruan zen, baina ez daiteke mandan behera aztertu, berze arestiren produkzioak aztertu gabe. Baina nolabait gaur okazio hau emana izan baitzaut eta baitzalku, karrekin etorri gara, Itxaro eta ni autobusez.
itxaro Baionatik, eta frontera etorri da nire gana, eta behaz ni fronteran bizi naiz, eta bi alderdietan, eta beraz segitu dugu autobusez onaraino, eta oso bidaia atsegina izan da. Bo, nik aresti ez dut bakarrik, eniz bakarrik aresti gengana urbildu ostion erramutan bezala molde intelektual batean tesi baten egiteko. Gauza hori, gertakizun hori, bueno, gertatu zen denboran, aritxela nuela tesi zuzen gari, baina ene kasuan, errekorrido bat zen, ere, egiten nuena, nolabait, engai amenduaren inguruan. Zeren eta hasi nintzen egiten garaian, beraz, Bordeleko Unibertsitatean metriz deitzen zen, guai, eranen dugu master, behar deitzen zen eta diploma, eta hartu nuen gai bezala Xabier Lete, eta Xabier Leteren hizkuntza poetikoa frankismoan. Eta gara jartan, beraz, hori zizaitan interesatu, ea nola agertzen den poeta baten mintzoa, mintzo hori kontrolatua delarik eta kasu hortan debekatua ere delarik eta beraz nola egiten du artista batek inguruan den mundu hori azaltzeko. Beraz, Xabier Leteren inguruko bidaia horren ondotik tesia behar izan nuelarik hartu, hartu nuen nahita, hautatuta Gabriel Aresti, prezeski interesatzen zizaidana, paradoxoa eduri balin badu ere maldan behera hartu bainuen gai bezala, ene interesatzen zizaidana zen ere ikuspegi horren sakontzea. Erra nahi da, kaso hortan hartzea poeta bat, gainera eskualdun du zena hizkuntza bereganatuz gazterik, eta ez hizkuntza bereganatuz molde banalean, baizik eta hizkuntza bereganatu eta ez baitzi zaion aski, ikasten edo ikasi zuela, denbora berean ikasten ari zuelarik ez hizkuntza ere bereganatzen zuen edo zituen prezeski gure beraz erdu garen eta iparraldeko leku hoietako 16. Eta 17. mendeko eskual hizkuntzak kasu untan atxular, dugun dutala eta lehizkabagoa. Beraz, hori alde batetik eta berzaldetik poeta urbanoa, ren kasua, beraz Bilbo Aresti, eta berzaldetik ere, era berean, niri interesatzen zizaidan gauza zen, beti berdina, nahi da, frankismoaren garaia, eta frankismoaren garaian, beraz, Aresti bezalako poeta bat. Zeren eta Arestiren rekorrido poetikoa bukatzen da fizikoki eta urte berean, nahi da, Franco hitzen den urte berean, nahi zertar, denago joaten den Aresti, baina bon, gai urte bera da. Orduan, eni hori zizetan interesatzen, eta ez nintzen bat ere ez dut ezagotu izan Aresti, personalki, eta biziki urrun bizi izan naiz ere, haren inguruan izan diren edo izan ez diren hori miketaik, nik Aresti hartu izan dut nire geografia urrun batetan eta nire irakurketa personal batean. Ordean hortik kanpo interesatu zait ere poetaren jarrera, niri ere idazle bezala, bai Xabier Leteren ganik anitz ikasi dut, eta bai Arestiren ganik anitz ikasi dut. Zerren eta
biak izan dira beren garaian, garaikoak, eta rebindikatuz ere garaiko tasun. Beraz, sarrera bezala hori da, nire ibilbidea nahi da, ez nago konforme, hori da, zenta arestik hori aldarrikatu du, ez nago konforme, eta denbora berean, beraz, aldarrikatu du ere outsider tasuna, nik enetako, enetzat, baster tasuna, dituritzen baitzait, eta poeta baten ulertzen dut, idazle batek beharra izatea, baster batean izatea, puska bat mundua ikusteko, eta berzalde baster batean izatea ere nola baita errebindikatuz disidentzia mota bat, desobedentzia mota bat. Niri aspektu horiek interesatzen zauzkit, bereziki idazle bat dela liga ez bakarrik, eta berriz errepikatzen dut, ez bakarrik tesi baten inguruko jarrera, baina nire idazle bezala. Behaz hori dut hartu gai bezala eta ikuspegi bezala, zati batzu irakurriz, beraz lehenik poeta gizartean, ranginezake, eta kasu honetan, beraz, bizi den garaian. Ta hor, adibidez, irakurriko dut zati bat, eta ikusteko, beraz, nola, behin eta berriz, etorriko den ez hori, ez nago konforme hori. Entzun nahi didanari, esan behar diot, ez nagoela konforme. Nire protesta presentatu behar dudala. Gizonaren alde nagoela, behina zorrotzako portuan, prometitu nuen bezala. Beraz, gero segitzen du, behar, nolabait poeta bat bere gizartean kokatua, ere jende xeekin, jende humilekin, beraz, rebindikazioaren barnean, baita ere, hizkuntzaren mota baten rebindikazioa naiz eta arestik jarrera ezberdinak ukanen dituen bere hizkuntzaren inguruan. Kasu honetan, importantea da, eta ere, behar da, azpimarratu, auto itzulpena egiten dituela, nahi da, erdaraz ere, berritaike irakurri, normalki, espainolez ere, berritaike gazteleraz irakurri, zerren eta arestiren idazkerak, bueno, salgu maldan beran, ez da, han eskoraz idatzia da, eta itzulpenak problematikoak izan dira. Baina gainerakoetan, hizkuntza elebidunezkoa delarik, arestiren bi hizkuntzak dira entzuten, eta orduan entzuten dira ere perse poeta batzu, Blas de Otero bezala, edo Gabriel Zelaia bezala, baina bereziki jende xearen ganea joatea, ez du egiten hizkuntza batean bakarrik, egiten du bi hizkuntzetan. Eta nolabait bere herrian, Bilbon, hori da ere, Bilbon izatea, zeren eta, izan da, bi hizkuntzak aurkitzen baitira, eta bera bada gehiago gaztelera, zuek eraganen dauta zuen, ni baino hobeki hau behaz jakinen duzu ezen, eta Bilbok berak badu bere historia soziala, eta hizkuntzaren inguruko jarrerak ere horri lotuak dira. Behaz hori alde batetik, eta gero beste pasarte bat irakurriko dut, beti harri eta erritik atreia. Bilboko, beraz, Bilboz, ari baita. Bilbon ez dagoela sobera kanorerik, sobera zentzurik, eta honekin erakutsiko dit nola profetak ere zorritasunez
kutsa ditezkeen. Baina nik azaldu behar diot, esplikatuko diot. Zer den, zergatik bera oraindikan ezten euskal arimaren zolara heldu, gu itotzen garen infernu behere honetara. Gu ezkara hemen lasai bizi, guk ez dugu sentitzen paradisu bat. Dantek ere ez zuen horakorik asomatuko, hau da basatza handi bat, hemen aingeroen arimak ere likistuko lirake, hemen bakarrik gordetzen dira, garbirik dontzeila aberatzen florea, esenez lorea, hemen ez liteke asnasarik har, hemen ito egiten da libertatea. Ara, behaz zirten zaut, askiak, iki beraz azal izkuntza biziki errexean, behaz biziki eguneroko izkuntzan, eran nola baita ez da bakarrik jarrera bat nolabait posizionatzen dena kasu untan errandutan bezala eta azaltzeko badela egoera bat problematikoa, libertate falta eta ongi sumatzen da frankismoaren garaia, baina ez da hori bakarrik, bada ere errebendikazio bat eta erraten duen bezala. Beraz, poeta poeta da infernuan bizi dena eta eran nahi da beraz mito biblikoak edo hartuz asko baliatuko baita beste mito biblikoetaz beraz bizi da poeta bizi da bere herriaren artean ez da bizi bere herritik urrun eta hori da nolabait bigarren beraz aipatu nahi edo hor dugu bigarren aipatu nahi duen gaia, beraz, poeta outsiderra, eta nor da poeta, beraz, arestik badu artikulu bat, nik maiteutan artikulu bat, eta hemen Carmelo Landa ikusten maiteut, beraz, ongi zautzen, beraz, gerostik, gerostik, publikatu gerostik, agertu den kolekzioa, beraz, hemen badira arestiren kolekzioetan atera ziren, Larogoita Saspi, beraz arestiren lana honi nik ezagutzen dutan kolekziorik osoena zen eta geroztik ez dut uste besterik edo garen dauta zo beraz hemen badira artikuluak eta artikuluetan beraz ikusi ginen ere gara hartan, da nik ere banituen bilduak endaian ikusi ginen moitzen zuen. Eta beraz, artikuluetan gustatzen zaut bada bat, maite dutena da beste batzu dira ere biziki hunkigarria gana poesia eta euskal poesia. Eta nolabait, arestik bere poesia duen ikuspegia hor agertzen du biziki klarki poesiez gain. Eta adibidez, ongi azaltzen du ezberdintzen dituela bi poeta mota. Poeta laureatuz eta poeta outsider, ustena, aipatzen nuen, basterreko poeta hori. Erranez, gainera, bueno, arek errebindikatzen duena dela behaz basterreko poeta izatea, outsider izatea. Eta irakurriko dozkitzen zati batzu, baina izik interesantea aukitzen dut ere, beti aurrerago, lehenago errandikin gana, ideiei jarraikiz, nola egiten duen lotura bere bihotzea, bere baitan dituen bersolariekin. Baina behar da ongi ulertu arestiren dako zer den bersolaria. Nola erran, sintomatikoa da garai irurogoi urteetan, basarrirekin, behaz ukan zuen alako pilota jo berziak errapustu, behaz zeruko argian batek nire bordatxotik eta berziak nire ofizinatik. Kontua da, arestik gazteena, kasu honetan, bietan gazteena, adierazgarria da nola arestik zituen gehienik errebindikatzen
lapsus bat egingo nuen, errateko orde bersolari errango nuen poeta, eta bai, ala, berri iratik erran. Beaz, bai, poeta, txirrita bezalako poeta, edo xenpelar bezalako poeta, Arestik horiek ditu rebindikatzen. Eta ditu poeta bersolari horiek outsider eta bere outsider mapa poetiko horretan kokatzen, Prezeski, nola nezake, dira libreak. Ez dira esiak. Herriaren baitan daude, eta nola bait altsa daitezke, edo suti daitezke, edo zein lekutan. Plaza batean, edo ostatu batean, edo mai baten inguruan. Erra nahi da, ez dute behar, nahi, ez Prezeski taula bat, eta, bueno, gaur, garramin ez ezke, kamerak edo. Zerren eta, nola bait, poeta horiek, bersolari horiek, dira ere bozera maileak. Nahi da, mandatu bat badelarik, eta mandatu hitza importantea da Arestiren dako. Nik erraten dudalarik engaiamendua, eskat Sartrek eman zuen definizionean da langazeman. Ez da, ez dakit nola erran, hemen poesia sozial eta hala erantzen da, nik maiteut Prezeski Sartreren inguruko definizioa egiten zait sozial baino gehiago dela, baina behar bada oker nabil. Baina lehia da langazeman, poesia engaje. Erran nahi da, ez, bersolarietan Arestik ikusten ditu profetak, entzun duzue, ostion errandut, berak errandu, irakurri dudan zatian profeta itzaipatu du. Zerren eta, badu ikuspegi bat erranginezake romantikoa, baina zergatik ez. Nun poeta, poeta bersolari, bersolari poeta, den, eta denbora berean kantaria, dena bat, pixka bat lehengo garaietan zen bezala, baitziren horrela behizten, arazo bat badelari gizartean poetak doa zantzen, bersolariak doa zantzen. Arek du, ura da denen boz eramailea. Eta nolabait profetaren identitate hori ulertzen da nola ardezakean Arestiren ikuspegitik poetak eta beraz Arestik maite duen, maite dituen bersolari poeta horiek nola ardezaketan ere profetaren kutsua. Eta horregatik errebindikatzen du beraz outsider izatea eta irakuriko duzu bizati. Beraz, artikulua da poesia eta euskal poesia, eta barnean baditu atal batzu, eta batean da, nor den poeta. Bakarrik bi bizpailu erran aldi, Ni beste iritzi batekoa naiz, beste aguru batekoa. Niretzat, poeta da ideien asmatzalea, edo, hobeki esanik, sentimentuen asmatzalea. Nundik eta norako mandatua, zer eta zergatik, eta batez ere beste gainerako gauza guztien gainetik zertarako. Zertako senti eta zertako pentsa, zertako maita eta zertako bidin, mandatua, mandatua eta mandatua poematika. Eta urrunago, poeta laureatuz eta poeta outsider zatian erraten du. Bi poeta klase ezagutzen dira jendartean. Maitatua eta igindua. Poeta laureatuz eta poeta outsider. Zergatik gertatzen da honela? Egia esan. Poetak eskribitzen edo kantatzen duenean, jentea asko arduratzen da. Esaten duenarekin. Harentzat ez dago desakolarik. Zeran poetak ez duen poetatza, edo poetaren gradua hartzen jentearen barreak eta argudioak bezutzen dituen artean. Barreen gainetikan igaratzen baldin ezpada, paiaso barregarri bat baizik ez da izanen.
bere borrukaldia, bere gatazka, bere gerra, herra eta gudua, pietate gabekoa, krudela, gogorra eta urriki gabekoa izanen da. Eta azkenean, garaitun irteten baldin badu, orduan poeta izanen da. Baina burruka horretan ez du jentearen simpatiarik irabaziko, bakarrik irabaziko du, jentearen errespetu. Eta bar. Orduan, biztan da, entzun duzue, arestiren dako poeta izatea da ere, lo poeto modi menetzik garen, menetzik epeaz hartu duen idea hori, poeta madarikatu, poeta baina, poeta alare, ez da poeta madarikatu bat, ies duana mundutik, da poeta madarikatu bat, errebindikatzen duena, bere, bere status hori, eta beraz, gizartean egoten dena, eta jasaten duena, eta aldarrikatzen duena. Eta beraz, hirugarren zatia, edo, katzeko azken zatia, nuke, beraz, maldan behera, zuzenbide debekatua, eta orduan nire iduriz, ez da, argi eta errina, hasi, ene ustez, arestiren posizionamendu hori, baizik eta lehenago. Ene ustez, bere obra guzian, imitazioak egiten dituelaik ere, bersolaritza, hartzen dituelaik ere, herriaren, nola arren dut, metrika, adibide bat eta egun da jantima mina, zon batek badakite arestirena. Arrigarria da. Baina kantu hori, kantatu da, anonimoa baliz bezala. Ordan nahi gertatu zaut anitzetan, mintzat zehala eta arestirena da. Ah, arestirena da. Indiak ez daki. Ta hor, nola baita, arestik lortu du, berak nahi zuna. Zenta bai erraten da, aresti ni naiz, aresti argola, aresti ego, ondio, baina demora berean, da, justu kontrarioa. Errae, anonimo tasun, anonimaz zer, anonimo bilakatze, zerren eta hori da. Azkenean, hartzen du ditu metrikak jendeak bere baitan dituena, berna eda sobinu batzuk, tempus bat, barnean, populuar barnean daukana, kantuaren bitartez, bersuaren bitartez, kanbiatzen ditu gauza batzu, hartzen du kantu sahar bat, kasu hortan bezala, eta gero, denek, kodeak, ezagutzen dituzte, kodeak direlarik, ara, ez dute sekulan, bizarra moztuko, populua liberatu, nik uste, aldatzen duen pixka bat, nahi berri duzi, liberatu arte, horren denek konpritzen dute, zerren nahi duen, eta denek aldarek atzen duen, aresti ahazten da. Jendeak ahazten du aresti. Baina ez ditu ahazten koplak eta eta bersoa. Orduan, ene ustez, mandan beheran, jadanik, beraz, aurkitzen da, eta bereziki kontaketaren aparte diren berso aldrebesak edo biurriak erangerezazke beraz diren horietan aurkitzen da, aurkitzen dira alako zati batzu nun agertzen den argiki Gernika ez duela antzia eta horregatik duela Kartagoa aipatzen, adibidez erraten duelarik Kartagoko maldan behera Kartagoko errautxetan etzen aurkitzen urik, hango hamen ditietan esnea baitzen urri, haur txikiak hil ziraren gosez eta egarriz. Eta urrunago erraten duelarik Babilonian katigu baik eunden euskaldunak idiak ustarripean ziren gure pareak. Orduan, metaforaren, momentu batean metafora du azaltzen, baina gero, Babilonian katigu, ez dira judua, baizik eta eskoldunak,
Ordan metaforaren gakoa, giza ere berak ematen du. Eta justuki metaforizazioa beharrezkoa baita, ere ez bakarrik inbentziorako baizik eta ere zentsuraren aldatik, zenta aristik zentsuraren zentzu hori eta zentsuraren patitzea ere bizi izan baitu, naiz publikatu duen, gaidan, bueno, badira azterzaide kongi badakite eta behaz aristik eta zentsura gai importante bat dela. Guri interesatzen zaiguna, gure manalditxoa bukatzeko, da, behaz, engaiamenduaren inguruko ikuspegi hori, eta bereziki, ulertzen da, behaz, irakurri ditudan bi pasarte txok, publikoa ez aspertzeko, behaz, arestiren engaiamendu hori, agertzen dela molde simbolikoan, simbolismoaren parte baita bereziki mandan behean, eta baina ere poesia engaiatu, poesia sozial hori horra hartzen dela. Orduan, mito biblikoak handugu, beraz, erabiltzen dituela. Eta ez du beldurrik, bueno, kasu untan hemen Kartagoa aipatua betzagu, zor handia du arestik ere kasu untan iratzeder orduk, bere baitan iratzederrak eta bombardak eta Gernikako bombardak eta gertatuta bueno, ez amiz denbora geroago, idatzi zituen Gernikaz bersu iteragarri ederrak. Eta, biztan da, Gernika du ikusten Kartagoren, Gibelean. Baian, da, beste gauza bat ere biziki interesanta. Aresti, bere gizartean bizi da, eta ez du, ez da beldur engaiatzeari, zentzu hortan ere, zeren eta momentu batean, irurogeita zazpian, beraz Israeldarrak sartuko direlaik eta Palestinan eta sarraskiak egenen dituzterik, arestik. Orduan ez argi eta herri, baina nik ez dut uste argi eta herri existitzen denik. Dira argiak eta herriak, arestiren kasuan, eta beti errepikatzen du, beti aldatu zerbait ondoko liburuetan. Eta behaz ondoko liburuetan, momentu batean Jeriko berria eta idazten duelarik, arestik, salatzen du, gertatkizun hori, orai, aipatu dutan hori, eta ez bakarrik hori, baizik eta erraten du gainera bakarrik naiz. Zentan ere inguruan, ez dituzte palestinar defenditzen, baina, ara, behaz, nahi bat duzue, alde batetik da Gernika, Kartago eta Jeriko, baina, ikusten duzen bezala mito bibliko horiek, erakusten dute bat bizi den, poeta bizi den, artista bizi den garaia, eta garaiez aldatzean, poeta ere alda daiteke kasu honetan, nolabait metaforizazioz edo hiri horiek guziek representatzen dutelarik nonbait martirioa, totalitarismoa eta, bueno, dependitzen du nola hartzen den, nondik hartzen duen, ara, behaz, nolabait hori nuen horrekin zen itzuli laburra bukatzeko, eta azkenean mito biblikoan geldituz, eta behaz Kristo aresti Kristo, zugaitza, arbola, eta gurizifikatzen delarik gizona gurutzean, gurutze hori da arbola, eta denbora berean Kristo da ere profeta, eta profeta hori da ere Joane Bautista, kartzelatu izan dena, eta arestik erabili duena, behin eta berriz ere zuzenbide debekatu hortan, beraz bere posizionamendua, poeta bezala,
garai biziki zailetan agertzeko eta erranten duen bezala astapenean bere garaia gizon bizidun bezala bukatu da momentu historiko berezi batean, baina nahiz eta ez diren bukatu hor arestik aldarrikatzen zituen kontuak. Beraz, ara, niretako hemen azaldu nahi nuen poeta, beraz, aresti alderdi hortatik nahi nuen azaldu. Nire. Gabon. Hemen duzue Iparraldeko idazlerik bilbainarena, bizkaietarena. Ara, eskerrik asko etortzeagatik. Ez da erresa Luis Arpexaren ondotik hitz egitea. Baina entzatuko naiz zerbait nola da Iparraldean egiten dugun bezala xuxokeria bat eskainiko dizuet. Hau da, honen tituloa da, Harrizko herriaren gorputza. Hau da, kontradikzione bat, harria eta gorputzaren artean. Lehenik erran behar dut, Gabriel Arestiren poema, Harri eta herri, niburu hau. Ez dut, Carmelo Landaren edizioa, baina pixka bat lehenagokoa, Ote Izaren azararekin. Pixka bat bling-bling egiten dut, horrekin. Ezagutu nuenik, emikuzeko poeten genealogiaz horretzen bari manaiz, Manesek dozentzie txarten eskutik. Errantzotan, nire bertsolaritzaren mundutik eta kantagitzaren mundutik etorritako gazte bat nintzen orduan, gehien bat gazte mutua, herrialde mutu batetako gazte mutu bat, eta ara, bertsoz betean nuen burua, kantaz, eta ara, poeta baten liburua eskuetara etortzen zitzaidala, Gabriel Arestiren Harri eta herri hau. Eta uste dut, bizpegu hilabetez, enuela besterik irakurri, eta kasik denboraren buruan poemak buruz ezagutzen dituela. Eta horregatik, batzuetan oraindik ere, arestikeria edo arestitasun zerbait sumatzen alda, ene poesia batzuen, oinagia. Asko zor diot, alde hortarik. Aurel Arkosak, errandu, aipatu du Gabriel Arestiren iruditeri kristaua. Maldan beheran, zuzenbide debekatuan eta beste. Hildo hortarik enik ere jarraituko dut. Poetaren lan ezagun batzu aukeratuz eta horien baitan gorputzaren tematika aztertuz. Hori da, ene proposamena gaurko. Hautatu dut nire aitaren etxea, egia bat esateagatik, zuek ere memorizatzeko demora berean, gizonaren ahoa, beti esanen dut egia, eta bukatzeko Josepa Mendizabal Zaldibia. Horiek dira, jokatuko ditudanak gaur, dakidanaren, horren erdi bat ez dela aski, bost poema horiek hautaturik ere, horien sakonera ino ustiatzeko. Teksto bat idatzi dut, eta teksto hori hemen diot Pedro hori, eta eskura eta irakur gai ukaiten alko duzuen nahi duzu erarik. Egan behar dut, beste gauza bat ere, Aureliak ere aipatu duena, da, Arestiren euskara. Arestiren euskarari buruz, horre beste gorputz linguistiko bat zen guretzat, ez behin egin bat ere herria irakurtzen ginuenok, horako euskara funtzional, kasik industrial bat ere oituak, nahiz eta gero berantuago ikasi dugun Nafarro Lapurtar eredua zela. Ara, gure ez jakintasunetik atxiki dugu gauzen epaitzeko ohitura hori. Baina, interesgarria gala ere. Beraz, berriz gairat itzuliz, iduritzen zait poesia hauek, kordokak bezala direla, korropiloak, garai batean, zen giro nahasi baten lekukoak direla, horietan,
nazionalismoa, generoa, sexua eta gorputza biltzen direlako. Poesia horiek dira bide gurutzeak bezala tematika horien inguruan. Pixka bat aldatu da, edo aldatzen ari da Euskal Herriko egoera politikoa, konturatzen girenez. Eta ikusten dugu poesia bibliko horiek, oraindik ere arrakasta handia dutela. Oraindik ere kantatzen dira, kantatzen da nire aitaren etxea, nire aitaren etxearen bertsone berriak sortzen dira, entzun dugu eta Einaut Elorrietak egin duen azkena, bere azken albumean. Ere entzun dugu Orafarruedak egin duen bertsoege bat esateagatik poema hortaz. Beraz, gara du, oraindik ere berrogeita hamar urteren buruan poesia horiek eragiten dutela gure baitan. Hunkitzen gaituztera nonbait. Gure erraiak, gure euskaldun sentimenduaren erraiak, erroak inagosten dituztela. Eta behar bada da, hain zuzen ere, eredu bat emaiten dagutelako, bizi eredu bat ere, bide bat gure euskalduntasunaren bizitzeko, eta bide hori arras lotoa da, eneiduriko, bide kristauari. Sakrifizioaren ideia, bizia eman behar da zerbaiten alde, eta ahalaz zerbait funtsezkoren alde. Bizia ez da debaldetan emaiten. Ez da debaldetan ukaiten ere bizia da. Hemen azpimarratu du bakarrik, nahi nuke erran, nire aitaren etxea poema horrek, edo poema hori, euskarazko poema itzulienetarik bat dela, eta kantatuena. Ez dakit horretzen zireztena ez zuen gazte denbora, barkatu horretaraztea edatik, baina bazen, Maite Idirinek eskaintzen zuen bertsone bat oso blues zena. Eta horretzen nahi nik hori entzuneik, amorotzeko plaza huts batean Maite Idirin taula gainea. Ara, erraiteko zein barna, sartuak diren kantu horik oro gure buru minetan. Gorputza biztan dena abegia da. Gorputza abegiaren simboloa da. Eta hainitzetan egia da, idatzi dela euskal kultura produkzionetik edo ekoizpenetik gorputza desagertua dela erabat. Gorputzik gabeko literatur produkzio bat badugu, pixka bat fantomeak edo espektroak balire bezala pertsoneak. Ez dut, orokorki egin nahi dut, gorputzak ez dira bizi, ez dute sufritzen dute asko, baina ez dute gozatzen kasik bat ere. Hori, uste dut irakurle segitu gehienak ohartzen direla gauza hartaz. Gorputza gero eta orain belaunaldi berriekin eta egoera politikoa aldatzen doala, gorputza berriz, emeki-emeki, sartzen da gure produkzionetara. Hemen notatu dut, desiraz eta atseginez urtzen ibiliden gorputz bakarra, 1545-eko Bernat Etxepareren primiziae, Vasconum linguae hortan, ikusi ginuela. Lehena, eta behar kasik azkena, erretin du kasik azkena zen, eta helando hien artean gaztaroko poemetan ere horako haragi, kara, lizun batzu ere nabaritzen direlako. Gero egia da, euskadunok gaitzeko zapalkuntza aldeak jasan ditugula, oda, erreforma lehenik, gero kontra erreforma, gero sokinkeria hauziak lapurdin, jansenismoa, kristautasun burgesa, eta gero, ez dakit, hainbat ideologia politiko sartu zaizkigu edo erori zaizkigu guru gainerat, eta denek beren kode morala inposatu digute. Eta gu, beti hori egiten dut, barkatu parentesi bat egitea, baina euskaldunak jende honak dira. Eta beriziki behe mailako euskaldunok. Ikasi dugu,
gure lekoan egoiten hori, Leire Bilbaoren poema batek gaiten duen bezala. Ikasi dugu gure lekoan egoiten. Ikasi dugu gutaz pixka bat, sare, zurubi sozialean buru, gu baino pixka bat gorago, denak beti agazen duela. Eta beti agazen duela apesak, errientak eta erriko notableak. Hortan gira. Eta hori dela medio, beti danik, jasan ditugu, nola ezan, zuzen gabeko manamendu moralak. Eta horien arabera egin dugu, eta horien arabera bizi izan dugu gure historia. Ara, egan nahi nuke, euskara, egan dut hizkuntz gorputz bat zela, eta gorputza izanez, suerte handia dugu, hizkuntza hori jakiteaz, zenta, mintzatzen dugunean, erabiltzen dugunean, ez gira behartuak generoaren azpimahatzerat edo seinalatzerat. Neutroa bat dugu, zukako. Zuka egiten ditugularik gure berpausak, ez dakigu aitzinean dugunak izonezkoa den, ala emakumezkoa den. Eta hori suerte handia da, baina hala ere, atenbora berean frustazio handia da. Zenta, zukako horren ondorioz, horren erabiltzearen ondorioz, gorputza ez estatua da. Generoa ez estatua da, seksuak ez estatua da, dena. Eta, horatzen gira, hitanoa erabiltzen dutenak, gehienetan, behe mailako jendeak direla, buhameak, baserrietako jendeak, mutikoak beren artean, gazte direnean, neskak beren artean, gazte direnean, etxetiarrak eta langileak ere, batzuetan, hori, hitanoa, biziki, sozialki, biziki kutsatua da. Egan nahi dut, behe mailako aditzaren harrikatzeko modu bat da. Eta hori, oso onkigarria da. Eman dezagun guk amiku zen, beti hitanoa erabiltzen dugu. Eta gurutzatzen girelarik Baigorriko jendekin, ez, erraiten dugu, ez dugu, ez ditugu ardiak elgarrekin zaindu. Ek zu baizik ez dute ezagutzen. Eta ba, ikusten dut ere, hitanoaren resurgentzia edo berpiste bat, eman dezagun goren kale ikusten dut alarik, dialogo hainitz hitanoan egina dira. Eta beraz, hor, behar da txantxetako gauza izaiten da, baina hor, bada molde bat, molde atsegin gerri bat hitanoaren erabiltzeko ereduaren partekatzeko eta zabaltzeko. Ikusten da ere, eman dezagun lesbianon artean, noka oso zabaldua da. Hor ere, bada beste molde bat, errekuperatzeko aditzaren erabiltzeko molde hori. Eta toka ere, goza bera, jende bantxatuen artean toka hitanoa eta askotan erabiltzen da. Eta hori, Bilboko gauetan entzuten da. Ez dakik. Hori egan nahi nuen. Eta beraz, Gabriel Arestik batzuetan erabiltzen du. Bakarretan erabiltzen, gehienetan erabiltzen du zuka. Eta zuka horren bidez, ezabatzen du gorputza. Euskalduna, ez da bizidun seksuatua, generorik ez duen ziborg izaki hibridaturik horbilago dela erran ezake. Beraz, genero estudioen muturrean gira, hala ere, gure aintzinako tasunaren gatik, ezenta ziborg konzeptuari esker dena biltzen da. Hara, ez da maskulinorik, femininorik, femininorik eta maskulinorik balin badira, denak nahasiak dira, sozialki ere, eta beraz, xantza hori badugu bederen. Eta argi da, enaitaren etxea, niraitaren etxea poemaren zirikitu edarik bintzo dena, ez dela ez maskulinoa, ez femininoa, neutroa da. Eta ikusten dugunez, ez toa dugunago, zenta, poetak bakarrik
pertsonaren goiko parteak ditu aipatzen, aipatzen du besoak, aipatzen ditu bularak, burua, eta halako gauzak. Geriko azpi ez doa, poema hortan ez doa. Balin baloa, argiki, behar luke, poema hortan narratzailea dena seksuatu. Edo zakila, edo aloa, eta beste. Gana edo, gerian, geriaren mailan geratuz, bere burua eta bere nora egan, poeta kristiko funtzionea salbatzen duela. Gero pentsatzen aldugu, gure jendartea, gure gizartea maskulinista denez, oraindik ere, eta automatismo, pentsamenduaren automatismo zonbaiten arabera poema hortan agertzen den izlaria gizonezko bat dela. Ez dela bederen emakumezko baten gorputza. Harri eta herri izkiatzen duen hamarkadetan emazteak gainera Euskal Herrian leku berezia zeukan, ez bakarrik Euskal Herrian, leku muritz bat, iparaldean, laborari edo nekezari sozietate apezkoi hortan, bezain hegoaldean frankismoaren denboran, frankismoaren ideologiak formatatu eredu horren baitan. Emazteari funtsezko zenbait helburu emaiten zitzaizkion, hala nola odolaren garbitasuna zaintzea, fedearen, kulturaren eta hizkuntzaren transmisioa, transmisio familiara segurtatzea, apala izaitea, isila, langilea, ama familiakoa, eta beharrean herriaren aldeko borrokaren ondorio batzutaz asolatzea edo bere gain hartzea, eman dezagun presoen bisita edo gut sasian diren gudarien laguntza eta beste. Bazituen hala ere etxeaz gain borrokaren zerbitzuko zenbait funtzione. Beraz, amak, alabak, arrebak eta emazteak, herriaren nazione edo nazio desiratuaren ezaugarri funtsezkoan erreproduzitzaile fidelenak dira, eta izan dira. Baina, euskal etnokratentzat, hor da aurkitzen hain zuzen ere, egituraren ahultasunik handiena, emaztearen gain. Emaztea ama da, baina nere emaztearen haragia ahula da, badakizue, ahula dela. Seduzitua izan daiteke, egoerarik larrienean biolentatua, bortxatua, jendarte bati, jendarte maskulinista bati, ahangea egardezake, hartun gera daiteke, espantxetan, zeitzuskeria. Ara, ezkondua itzenetik, bereziki, eta beste. Gizonezkoa, badu beste lan bat ere, gizonezkoa etxen egoiten den bitartean bere aitaren etxea zaintzen, emazteak du joan behar kanpora, lanbila edo harremanak behar ditu, emazteak irun kanpoko gizartearekin eta kanpoko gizarterat joaten delarik, biztan dena, nor aurkitzen du etxaia. Etxaia edo euskal kulturakoa ez dena. Ara. Eta ez dakit ezagutzen duzuenez, bada iparaldean kantu bat, Tupintegiko Rosali. Tupintegiko Rosali, Paristik zaiku, itzuli, dena fazoin, dena takoin, eta beste. Eta beraz, emazte Euskal Herriko iparaldeko, nor den, hor da, egiazki anonimoa gelditu da tekstu horren egilea. Eta hobe zuen. Uste du. Bezuen anergia zeitzen beturik. Zenta... Eraz, Tupintegiko Rosali hori, Parisera erantzen sehi. Eta itzultzen da, Pariseko ohiturak bere ganaturik. Lehenik, hizkuntza maila.
eta hizkuntza, frantsesa ikasten du, eta euskara azten du. Horaz, kiskun, kaskun, su euskaldu. Eta, ara, poeta, bertsularia hor, trufatzen da, emazte horren, etupintegiko goxariren, mintza moldeaz. Trufatzen da ere, bere janzkeraz, dena fazoen, dena takoen, hain zer kaskoen, ba. Trufatzen da hortaz. Eta trufatzen da, pertsona gisa duen duintasun eskasaz. Luxe, luxe, mehe, mehe, aite tele. Hara, trufatzen da, emazte hortaz, hartuz, emazte horren funtsezko, nola jan, ardatzak, hau da, hizkuntza, janzkera, eta hizkuntza bagin bada pentsakera, janzkera, eta ibilera. Eta, biztan dena, tupintegiko goxari, deskribitzen du prostituta bat edo puta bat baliz bezala. Egan nahi du, Euskal Herriko emazte edo neska bako bihi batek ez duela eredu hori segitu bela. Poema idatzi zen uste dut bi mundu gerren artean, ez dut oraino aurkitu nortzen egilea, ez dut desesperatzen. Eta ia da, antik hogoi urteren buruan, Pierre Esnarrebaitz kalondiak, hori dituzte tituak, kalondiak, Katxarinen gogoetak idatzi zituen, eta Katxarinen gogoetak hortan, denbora hartan, neskatxak hezteko, eta hezteko, aberea, hezten den moldea, hezteko teknikak, barebideak idazten zituen. Hori, elkarrek publikatu zuen, Katxarinen gogoetak liburu hori duela ogoi bat urte. Beraz, aurkitzen alduzue, edo zoin dendatan. Feminitatearen ganako sendimendu bikoiz bat nabaditzen da euskal jendartean orduan. Batetik, ikusten dugu bezala, lako mespresio bat, eta bestetik ikusten dugu ere, nazioa irudikatzen duten elementuak oro feminizatuak direla. Ikusiko duzue. Edo zoin artikulutan aipatzen da, ama euskara. Ara, ama, euskara ama bilakatu da. Aipatzen da ere, ama luga. Ama luga. Gure belaunaldiko gaztek ere erraiten dute ama luga. Luga erraiteko partez. Zergatik feminizatzen da luga. Ara, ama luga. Hena ba, uste dut hau badirela beste historia batzu. Euskadi eta Euskaregia ere handeletuak dira. Gari, etxagun iruriren kantu bat, kantu bi gogoratzen alditut. Oda, erraiten duen batean, handere handi, umila eta ezera, Euskadiren zat, oi ama Euskal Herri goxua, oi gaixo ama Euskadi. Hala. Dena feminizatua da, kontrastean, sozietatea edo gizartea egiazki maskulinoa delarik. Zergatik, feminizatze horrek behar gaitu borrokarat eraman, borrokarat joaterat akulatu. Da, bultzatu jendarte horrek gerlak galdu zituen, oita amaseiko gerlak galdu zuen, beraz, behar da behiz hartu burdina alabean, sartu eta horrekin aintzina borrokatu. Etxea mutilazioa, deitu dut bigarren zatia. Enaitaren etxea, niraitaren etxea, beti esanen dut egia eta egia bat esateagatik poemetan subjektu gisa altxatzen da haiek, mehatxagerri bat. Eta ditzak dira, diz laguntzaileak dira, gehienak, dizkidate, naute, badidate, nork, haiek. Iduridu haiek multzoan, multzo indartsu eta beldurgarri batean altxatzen direla. Zeren dako gure integritate fizikoaren mehatxatzeko. Eta hemen argiki errandutan bezala gorputza nazioaren muga da.
eta erasoaz, bortxaketaz eta torturaz ahuldua den gorputza da, eta ahuldua den muga da, eta ahuldua den nazioa da. Aitaren etxea eta egia salbatzeko, edo zertarako prest liteken biktima gisa aurkezten du bere burua poetak. Biktima pasiboa da eta aktiboa denbora berean. Eta prest da mutilazioa onartzean aintzineko belaunaldiek egin bekatu baten gaztigua bere gain hartzeko. Bere burua den mutilatzea onartuz, aintzineko belaunaldiak egin bekatua, bekatuarentzat gaztigua, berak onartzen du. Eta pixka bat, erranginezake, joera masokista bat. Joera masokista, eta haiek definitu gabe hori dela kausa pixka bat ere paranoikoa. Alako paranoi bat, eta masokismo bat sartzen da, nazioaren defentsa hartan. Eta ikusiko zuzue, poema berriz irakurtzen bali matu zuzue, nola mutilatzen den, nola bere jende ezaugarrietaz desjabetzen den poema hortan mintzo dena. Lehenik galtzen ditu bere izaera sozialaren gauzak. Galtzen du bere justiziaren ganako fedea, galtzen du bere duintasun ekonomikoa, galtzen du bere duintasun lehortea aipatzen dolarik, galtzen du hori ekonomikoa baina lugari lotuaren ekonomikoa. Gero aipatzen ditu aberastasunak, galtzen ditu beraz laborantza aberastasunak, haziendak, soloak eta pinudiak, horrekin dirua egiten baitu, eta galtzen du horiek landu eta saltzean eskura ditzezken korrituak, errentak, interesak, zenta aitaren etxea zaintzen duen mutila edo segia, pixka bat prekapitalista da. Dirua egiten du, aberasten da, neugi batean, aitaren etxearekin. Aitaren etxea hortako beharrezkoa da. Bere bizia horrekin egiten baitu. Azken zatean, sartzen da gorputzean. Bere inguru guzia, terra tabula rasa egina da. Horren gelditzen dena da gorputza, beste mugaba. Gorputza, eskuetarik abiatzen da, bularetaraino. Hori guziak ebakitzen dira, horko enbor, haragizko enbor bat, baizik ez da gehiago gelditzen. Eta hor, ikusten duzuenez, bizitzeko funtsezkoak diren elementuak ditu galtzen, ebakitzen dizkiute. Eta etxe baten eraikitzeko premiazkoak direnak, oda besoak, sorbaldak, lepoa, burua, ez da xuxua, baina. Hara, hori guziak. Eta azkenean, ze gelditzen zaio, arima. Eta arima eta azkazia. Azkazia eta arima, dena horiek ere galduko dira. Baina zer geldituko da zutik aitaren etxea. Galdera da, balio ote du mutilatzeak, automutilatzeak, aitaren etxe horrek zutik iran deza. Ez dut nik galdera hori erantzunik gaur emanen. Hortan gelditzen dena, nolako espektro bat gelditzen da, baina gizonaren ahoa gelditzen da. Ahoa gelditzen da. Eta harrizko herri hau bilduman agertzen da gizonaren ahoa poema hori.
Eta egiten du. Ez ezazu eta bak gizonaren ahoa, defendidadin. Gelditzen dena da, ahotsa. Gelditzen dena da, azkenean hitzak. Eta, hor, aurileak, aurilakosak, behela ipatu duen John Duny Johneren evangelioan sartzen gira berriz. Eta hitza, hasieran hitza zegoen, eta hitza jainkoaren baitan zetzen, eta hitza jainkoa zen. Hara, ahoa gelditzen da, borrokatzen denari, ahoa gelditzen zaio, eta hortik hitza, eta hitza, hitzatik bizitza berriz, bizitza berri bat azten alda. Eta poetaren irudimenaren analaren, irautza, eta irautza dionak, egan edo, borobil batean, gertatzen den zerbait, bilakaera bat dela. Eta hitz hori, biztan dena, ez da lehenago bezala jainkoen zerbitzatzeko. Hitzaz balia dadin, egina da, hitzaz zerbitza dadin bere egoeraren eta bere jendetasunaren funtsa aitzina eramateko. Ikusten da, hiru edo lau liburukiak gehi poesia gitarra gabeak hortan aurkitzen diren poemak berriz irakurtzen bari madira. Arestiren herriarekilako ikusmoldea denborarekin pixkanaka aldatu zela. Hainbeste aldatu zen nun zenbait sektore euskaldun eta abertzalekin pataskan edo onoragan, kontrestan aurkitu zen. Eta baliteke azken finean, Arestiren azken bizitzako azken urteetan, hainbeste laudatu zuen bere aitaren etxean, nire aitaren etxean Aresti bera ahotz suertatu zera. Zeta, aitaren etxe horta eta aitaren etxe hori ene ustez etzen euskaldun guztien etxea. Euskaldun hainitz sozialki, kulturalki eta geografikoki ere etxe hortarik kanpo geratzerat behartuak ziren. Azkenean Aresti bera etxe hortarik haizatua bezala suertatu zen. Arrazoi politiko ez berdinen gatik, biztan dena eta horiek zuek hemen goak izanez egiazki ezagutzen dituzue. Egia emakumea. Errandugu nazioa femininoa zela eta gizonezkoen geriza derrigorrezkoa duela. Nazio bat, gure nazioa, eta beste nazio, estaturik gabeko nazio hainitz, oso maskulinistak dira. Eta, harri-harria da ikusteko. Behar da noiz baita, bref. Garbia behar du izan, aratza eta perestua. Aratza da kastitatea, kastigoan kastitateak, kastea. Ez da gindola gendu zen, aratza. Aratza. Bai, baina garbia ere seksualki. Hari da. Hara. Eta behar du biztan dena nazioaz zaindu behiala erakutsi dugun bezala, eta nazio hori hegemonikoa da, maskulinista, heteroseksuala, zuria biztan dena. Eta gureko asoan behar da baserrita jatorrizkoa, errurala. Hirietan bizi gara, baina oraindik gehienek kode moral erruralak ditugu. Eta ez eren egunekoak duela 50 urtekoak gu sortu giren denboretako laborari euskaldunen pentsamendu kasik berdina du nitarik aste egia. Eta nazio zaintza egitura horrek gizonezkoek egiten duten horrek kondatzen du borroka, gure borrokaren historio bat, historio idealizatu bat, historio gorokortu bat, alako storytelling bat egiten du, eta historio hortarik gehienetan kanpo da emaztea, gehienetan. Aski da ikustaz gure literatura eta gure kantuak eta aski dira entzutea, eta hortaz ohartzen gira eta aski unki garria da gen ikustea. Eta, hori nahi nuen egan, herri eta herri bilduman gero kusten da, egiari
Emakumeari lotua den beste elementu hori, egia, hainitzetan ikusten da kontzeptu hori. Eta zergatik hain importantea den arestirentzat egiarena da, agian sistema frankismoak, sistema totalitario bat izanez, frankismoa simulakro bat bezala dela, artifizialtasun bat dela, azkenean. Ez du, sistema totalitarioak ez dute uzten jendetasuna isurtzerat den bezala. Beti kontrolatzen dute, beti mozten dute jaidura, beti gogo eta gutiziak eta gaztigatzen dituzte, gaztiguz egin sistema bada, eta gaztigua ten oinaren gezurra bada. Tartako, arestirentzat, tartako outsider bat da ere, egia da hain importantea. Eta ikusiko duzu, bi poemetan, bereziki, ekemen nahi lautatu ditut, beti erraben dut egia hortan, hori da, bigarren, Harri eta Herriko bigarren zatiko lehen poema, A, deitzen dena. Hor, erraiten du, bara, gauz asko sakrifikatuko ditut egiaren zat, baina noiz bait, gezur bat, erran behar bali madut, ene juramendutik at joan behar bali madut, izango da, herri hau, edo, eta bereziki herri honetan emazteak, amak, eta dontzailak, beren duintasunean, ebizi zeiteko gizan. Hala, hori da, lehen poema agertzen duena. Eta ikusiko duzue, beste poema bat bada, sail hortan berean, eta hor da, egia bat esateagatik poema hori, hain kantatua dena, Grafarroedak kantatzen duena azken denboretan, baina beste ese zazpi taldeak ere eskaini zuena, rock moldean, eta YouTubeen aurkituko duzue, interesgarria da. Eta poema hortan, dena sakrifikatzen du. Ez da bere zinaz horretzen. Hor sakrifikatzen du Andrea, sakrifikatzen du alabak. Alabak hil behar balima zaizkit. Andrea bortxatu behar balima didate. Hor burura inadoa. Eta beti erranen du egia, ez da atzera etzuliko. Hor ere bada kantu bat, ez dut atzera egingo gara. Arestik ere ez du atzera egin poema hortan. Eta gete, entzuten duzu eta kantu hori. Eta beraz, iduritzen zait, poema hortan, poetak, euskal poeta profetiko horrek, irudikatzen duela, herriak nola sakrifikatzen duen bere zati femininoa. Nola sakrifikatzen duen bere sozietate femininoa. Borrokaren alde, egiaren aldeko borroka horren alde. Ena pixka bat ridikuloa ere bilakatzen da poema hori. Zenta une batez, beti eranen dut egia, beti esanen dut egia, euskal literaturaren urrezko horietarik ene izenak entu behar balin badute ere. Hor, edo humorea da, edo ironia da, edo poetaren handi nahi horren anolagan seinale bat da ere. Zenta poetak, egia da poetak, askotan poetek nahi dutela baztertuak zizten, poeta malditoak, poeta modi, baina sekretuki, pentsatzen dute hala ere, beren izenak aurkituko direla ondoko belaunaldien eta betiko belaunaldien eskola liburuetan, poeten zerrendetan. Hori, sekretuki hori espero dute. Ara. Abai, bai. O, barkatu. Azken gauza bat. Bada beste poema bat, Gabriel Arestirena. Na, ongi goaz, eh? Lasai, eh? Autobusa amaretan dugu, eh? Beste poema bat biziki edera gauritzen dudana, eta behar bada etzen hain egresa Arestirentzat.
publikatzea, eta etzen publikatu bizirik zelarik. Eta etzen hain erresa ere, kantatu zuenaren zat horren kantatzea publikoa. Eta hori da, Josepa Mendizabal Zaldibia. Eta 1970 urte hortan idatzi zuen. Eta hori ikusten dugu Josepa Mendizabal, gudari baten ama, den rolan ikusten dugu, penatzen da, sufritzen da. Eta penatzen da eta sufritzen da zergatik bere semeak eta alabak hiltzen dizkietelako, eta jenamak. Eta are gehiago penatzen da eta sufritzen dute semeak eta alabek hiltzen dutenean. Uste dut poemarik, nola egan, errealistena dela sozietate baten sendimenduaren agertzeko borroka armatuaren inguruan. Eta behar da, orain ikusten dugu ze indaga behar zuen arestik, nahiz eta etzuen publikatu bizirik zelarik, indaga behar zuen arestik orako poema batean idazteko. Ez du, biztan dena, ez du erakunde armatua kritikatzen, baina hartzen du bakarrik tresna bat bezala. Da, Sagarroia bezala, erakusten du, nola zein zaila den herri honentzat, herri kobarde, baina baliente honentzat, nik ere hori egiten du, balientea dela, baliente honentzat, bere etorkizunaz erditzea. Asularen Sagarroiaren metafora bilizatzen du. Hala, gehiago, erraiten argi nuke, poema horietaz, erakutan bezala horren erdi bat ez da aski, uste du pasatu dudala, egin erat. Eta berriz, gomitatzen zaituztet, beti eta beti, oinarrizko tekstuetarat jotzerat, oinarrizko tekstu horietan haurmartzerat, eta ahalik librekien. Uste dut, abestiren poesia horiek, guretzat, ispilu gisa, ispilu gisa ekiten dutela, guretzat hala dira, ispiluak dira, eta ispilu hortan gure irudia agertzen da, eta irudi hori buruz kritikoak izaterat deitzen gaitu Gabriel Arestik, eta hori da, enetzat berak usten daugun ontasuna, mire esker. Bueno, orain gure txanda da. Artistak ez daukate prisarik, beraz, guk ere ez. Bueno, ni hasiko naiz galdera bat egiten, Aureliari, badaki txorakeria bat dala, baina galdetu nahi dizut, zuri eskatuko balizute aukeratzeko harri eta herri eta maldan beran artian, ze aukeratuko zenduke? Nik erranda zutan bezala, enetzat Arestik liburu bat bakarrik idatzi du. Eta orduan ardezake guzia, zeren eta dena da bat. Gainera, berak harri eta herri erran duzu bari, nik pluraltasunean ikusten dut, harriak eta herriak dira. Eta beraz, nik ez dut erran duzunean autatuz, dena autatuko baitu. Bai, baina, etzaizu iruditzen azkenengo urtietan badagoela horrelako buelta bat maldan berara? Maldan berara, da. Bueno, ez da gitzen zen zutan, mintzo zaren, ja mintzo zaren arestiz, mintzo zaren... Ba, fama aldetik, poesia sozialetik, pixkat, lehenengo... Bueno, nik eran dizut, enetzat, mandan bera, ez da, nina ez ados, erraten da gari, erabata, lehenbiziko gauza, nik poesia sozial hori kalifikatiboan erabilidu dana da engaiatu, bat. Zuterran poesia sozial. Aipatu dut, baina nik rebindikatzen dut dana da poesia engaiatua, kasu hortan. Hau behar,
nire ustez zabalago da. Eta ez da zertaz izan, metaforikoki edo simboloz betea den poesia bat, ez poesia inediatua. Gainera, zitatu ditudan bi zitazio, ongi argiak zirenak, erran dutan bezala, eta mito biblikoak erabiliz, baina oso transparenteak. Zer, eta ez dut ezagutzen eskoldunik Babilonian katigu izan denik, eta hori maldan beran dago. Orduan, iduritzen zaut, behar dela ikusi ibilbide bat, eta ez, molde hortan isolaturik, harri eta herri utzi, eta bagoaz maldan beharara, eta nik ez dut horrela senditzen, eta ez dut horrela zatitzen, baina, bueno, hori da nire egitzen. Ni erabat ados nahi zurekin erraten delarik mito biblikoa. Ez du erra nahi mito biblikoak jainkoarekin dela. Da gizarte bat azaltzeko, preseski, Garestiren kasuan, jainkorik gabenen gizarte bat, haren pentsamendua hori baita. Ez da hor arazurik. Artista batek azaltzen du bere mundua, ahal dituen tresneekin, beraz kasu hortan aipatu duzu Nietzsche. Aipatzen alda ere tieseliot, Westlandekin, erra nahi da, basamortu bat, eta, bueno, claro, biztan da, kusten den bezala mandan beran, handago kapera bat, teilatua eta irekirik, alako basamortu, nun aurkitzen aldituzun, bueno, Biblian diren Isaiasekin edo diren paisaje basamortuko edo nahi duz, baina denbora berean, da, Aristiren, erner, ez da kontra esanik, mito biblikoak erabiltzen aldira, jinkorik gabe den mundu batean. Da artista batek erabiltzen dituela, dituen, berak dituen tresnak. Kasu hortan, gainera, Nietzsche aipatzen baituzu, eta erabat ados naiz, gainera, bazen ere, Mirande, Mirande Aresti, naiz Mirande, zen bateri, dialogia berekoa, baina argi eta garbi da, Arestik duela ere Mirande nolabait promozionatu publikatuz, zeta publikatu du, editorea zen, ere Aresti ez duko aipatu, zeta hainda polizazetikoa, hainda importantea izan, bada ere liburuaren historioa, ere materialki, kolekzio bat, eta batzu, hor ekipa bat izan da, liburua izan baita ere, ideien pasatzalea, behaz, neretako, erraten dudalarik bibliko, da erabiltzea, adibidez, John Donne Joane Bautista, erakusteko hemen, txarok ere aipatu duen bezala, behaz, ahotsa, eta Agustina Barrolaren ziren grabatuak, eta behaz, kolekzione garaian, gartu ziren, kono batzu, hau zabaloekin, eskatu, teiziakak, edo, bueno, baina, dira, nola erran, erakusteko, eta, beraz, garai hartan, adibidez, behar balimazuen aipatu presondegia, behartuko du, jondore joane Bautista biziki komodosa zen,
Zeren eta mito bibliko hortan, aurkitzen da guztia. Aurkitzen dira, aurkitzen da beraz libertate falta, aurkitzen da profetismoa, aurkitzen da kastigoa, kristorekin aurkitzen den bezala. Baina, ez da kontra esan. Bere, zerua utxa dago, ez hortan, arestiren poetika. Baina ez da hori, ez da problema. Berik ere hildo beretik esakituko dut. Nik atera inoen. Ah, nik atera inoen, jenko hila dela, arestiren da. Eta hitza entzuzen ere, ez da jenko horret zerbitzuko erabiltzen. Ne ustez, arestiren zat, ofizinako langilea, beretzat jenko ziren gilenetan joan. Zorrotzako portuan ziren horiek. Hore, uste dut hori dela pixka bat. Eta gero, egia da ere, jenko hila balin bada, jainkoaren alde sakrifikatzeak ez du balio, baina behar du jendeak hala ere sakrifikatu beste zerbaiten alde, hori da, berritasuna hori da. Aipatzen du Txomin Beieni poema bat, Elena eta Gerizak Dona Pauleko printzesa horia ere poema bat. Solange Gereziaga bai. Baina badauka beste dimensio bat ere, danik horre nahi nizun ardo. Onartzen badiazu, bat ez da baita sortu ez. Eta da, inkustu ere, gonbidapen bat, balorek kolektibotara. Erremega eta nik ez dut uste nire itaren etxean esate baterako automutilazioaren konzeptu hori azter daitekenik. Uste dut ez dela egokia. Zeren, kenduko dizkiate dio, ez emango ditut, ez. Eten gabe, kendu egiten dizkiote borrokan dago lako ez da. Eta berak, asumitzen du borroka horretan galdezakela gorputzatalak, ondasunak, familia, askasia, baina badago balore bat hor zutik irauten duena. Ni bentsatu ezte interpretazio bat egiten diot eta ez automutilazioaren, uste dute. Esan edo, badago persona balio ikaragarria handi bezala bere poetikan, baina badago ere beste balioren bat, Aitaren etxea. Eta honora interpretatzen da hori, bueno, nik uste simbolo sakon bada, baina badago norberaren gorputzatalak eta ondasuna baino zerrei gehiago balio dezaken balore bat. Ez da balore religiosoa, uste dut, baina hor badago zerbait, uste dut, konplejoa da interpretazioa, eta ni behintzaten nuke prinsipioz arriskatuko automutilazioaren. Mutilazioa da, bai. Baina mutilazioa ez dakit, eta haiek. Galera dala ez da, borrokan galera. Galera da, agian beste bat, da, zeintzu, hau da, persona konkretua eta bat, balore absolutua da, zentzu guztien da, badago beste balore bat, erlikiosoa ez dena, hor da de galdera, kenik ez ditut erantzuten, uste dut, hori, jendeak interpretatu behar du ez. Bai, uste dut hori ere, pertsona fizikoaren balorearen, horbilketa, aldatu da, azken begoita ama urteetan gure artean ere. Duela begoita ama urte, biziginen gehiago kolektiboki, eta norberaren izaerak etzuen halako garantziarik. Orain aldiz, bizigira individualki, eta pentsatzen duguna, senditzen duguna, atsegin hartzen duguna, oso importanta da. Euskaldun entzat ere. Agian bai eta ez, estibesala, bai eta ez. Hori da, bai eta ez. Hori da, bai eta ez, eta hori da interesanta ikusteko, eta aztertzeko ere. Eta Aureliak egin duen bezala, uste dut, Aristi dela poeta bat, ez dena kasik bat ere aztertu unibertsitate mailan.
Hori aipatzen ginuen. Eta galde egiten nio, bani, jakintasunetik. Eniz gilean ez antxon, baina. Santi espirituko zubiaren tontan ari naiz lanean. Ara, egan nahi dut, galditen nio, zenbat ikerketa, tesia, eginak izan ziren, arestiren poesari buruz. Eta zuk egan duzu, bi izan zirena, eta Aureliak ere bi aipatu dizkit. Gene dut, hain garantzitsua den poeta baten gainean ez izatea beste ikerketa gehiagorik, hori sintomatikoa da gure artean. Edo arestiren obra polifazetikoa egan dugu bezala, ezin hunkituzkoa da, ezin aztertuzkoa da, da alako sendutasun maila batean jartzen dugu, edo ez zaigu interesatzen, eta hori uste dut ere kezkagarria direla bi bideak. Bai, orduna nik aitaren etxearen inguruan egia da, bakotxak egiten aldo, egia da, nik ere uste dut dela kenduko dautate, eta aitaren etxe hori da amaren etxe ere, zentan nire ustez, da interpretatzen alda nahi den bezala, nik hasteko, proposa nik hasteko, nik interpretatzen aldut, ere memoria bat, herri baten memoria, historia bat, zerren eta ezagatze horren aurrean, eta erregimen totalitarioa da ere ezagatzaile handi bat, historia ezagatzaile bat, memoria ezagatzaile bat, ber eraikitze bat, historia ber eraikitzen zaizu. Hitzak, hitzen erranaiak ere, trukat berriz eta kanbiatzen dira. Ondoan horren aurrean, bueno, bai, etxea zutik atxikiko dut, ere hitzaren bitartez memoriaren atxikitzeko, profetak ere anuntziatzen dutela ikeri beste gara batzu, baina lehengoak ere asumituz. Memoria ezabatzaren aitzen gora ere ditut. Hori da, irakorketa personal. Espada besterik, ba, eskerrik asko etortzeagatik eta hurrengo arte.